beste urte batez, badirudi ez dela inoiz etorriko, egun hau, iritsi da, eta, bueno, zuen ez darik, baina ni bastante urri nago, ia laguntzen bidea ziren apurtxo baten, nahi. Bizpahiru ordu aldatu atzeratu dugu, ia alik eta jende gehien etor zitekeen, eta badirudi, egon bakana da, bastante jende hau, zumen, txalo komisioa hartzak bai. Y bueno, son para pasárselo bien, como ha dicho Guay, para entrar en casa solo a ducharse, pero que siempre hay que tener cabeza y disfrutar con cabeza. Ahora, chaval, que ahora, chaval, que